Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bueno, kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara, akustiko elkarrizketatu berri batetara. Hasi aurretik eskerrak eman behar ditut, zeren kriston asteburua pasa dugu, gonbidatu berezi batzuk izan ditugulako Marruman, eta gazteleraz esangoet tarte txiki bat. Lo primero que quería decir, y para que me entiendan, estamos muy agradecidos como he dicho antes, los ilustres invitados que hemos tenido hoy este fin de semana, en realidad, en el Marruma, y quería agradecerles varias veces, de hecho, primero porque los que tenemos aquí atrás, el hombre luna, el hombre que se enamoró de la luna, para un podcast como el nuestro son referente. Hoy a la mañana Maqueda ha dicho que no es referente y lo siento discrepar. ¿Dónde está Maqueda? Ah, vale, ahí atrás. Y siento discrepar porque un referente no es un Instagram, un creador de contenido o algo así. Es alguien que demuestra haciendo el buen hacer, etcétera, se convierte en referente para otros que estamos aprendiendo. Entonces, lo hacéis muy bien. Llevan 300 y pico programas, mogollón de años, haciendo algo que yo personalmente lo admiro muchísimo y para mí es un aprender a saber hacer. Segundo agradecimiento que me gustaría dar es, ellos no lo van a contar porque son muy humildes, pero hace unos meses sufrieron un boicot y una censura por parte de donde grababan los podcasts por hacer un programa sobre Palestina. Obviamente en esta casa defendemos cualquier pueblo que esté sufriendo las invasiones y los genocidios, así que nada más, por lo menos daros las gracias por enfrentaros, por ser valientes, por esa decisión ética, y os honra, en serio lo digo, por los que no lo puedan decir. Y siento ponerme un poco serio. Y tercer agradecimiento que quería decir, pues que de ese aprendizaje, de esa tener que salir de ese escenario, porque ellos decidieron, mira, aquí no volvemos a grabar, pues dijeron, ¿por qué no salimos de Madrid y hacemos unos programas fuera de Madrid y en diferentes lugares? Que nos hayan elegido a nosotros como primera parada es, lo siento, pero para mí es que un orgullo. Así que, por favor, pedazo de aplauso para el hombre que se enamoró de la luna. Ahora les toca ruborizarse a ellos. Eskerrak zuei ere bai, ona gerturatu zaudeten guztioi gaur hau ikustea, eta baita podcastaren atzean zaudeten guztioi, batez ere, hau atsegin balin badezue, saretu behar zaituztegula. Besterik gabe asteragoaz, bakizu zer egiten dugun hemen. Artista gonbidatzen dugu, elkarrizketa eta elkarrizketa artean abestiak, baina guri musika hastea gustatzen zaigu. Beraz, mesedez txalo bero bat gaurko gonbidatura entzako, Idoia Azurmendi. Ez dizut inoiz esan nolakoa naizen ilunpetan, nor gorroto izan dudan, nola itotzen naizen nire kontra zanetan, isiltasunetan. Ez didazu inoiz esan, zer den bizitza zuretzat, zertan aldatu zaren.
zeri heltzen diozun urperatzear zaudenean. Zer ginen ta zer gara, nola heldu gara ona. Nor naizen deskubritzen saiatu naiz berriro, erraietara bidaiak atzera bueltarik ez du, argi ilunen artean gatibu. Ez dut erantzunik tala ere merezi du. Norberaren bi aldek zer dute kontran, zer alde elkar osatzen dute. Zer ginen ta zer gara, nola heldu gara ona. Nor naizen deskubritzen saiatu naiz berriro, erraietara bidaiak atzera bueltarik ez du, argi ilunen artean gatibu. Ez dut erantzunik tala ere merezi du. Arratsaldeon, ongi etorri. Eskerrik asko. Ez naiz hemen dagoen fan bakarra, Ikusten da dagoela pasioa hemen. Idoiangatik. Abestia hasi duzu, abesten nola ez eran, eta gustatzen zaigu hemen artistek aurkeztea beraien burua. Nola aurkeztuko zenuke zure burua ezagutzen ez zaituen batentzat? Ze zaie da. Nik uste elkarrizketetan egin aldoztien galderarik zaiena nire burua aurkeztie, baina idea zurbendinaz, 23 urteko aramaixoarra, eta musikan betidanik ibilitakue, baina musikaren industrian oindala gutxi hasitakue. Ez dakit balixo dagoen. Balio du, zeren gero sartuko gara industria horretan eta bar, baina jakin nahi nuke noiztik daramazun mamatzen musikarekiko gogoa, ze, ez dakit, gero sartuko gara bun horretan, baina noiztik hasi zara ereiten musika fazeta hau? Nik uste oso txikitatik, ni Aramaixokoenaz, esan dut, herri txiki bat da Aramaixo, eta egiz esan kultura mugimendu desente dau, herrixen, ni txikitan hasi nintzen Aramaixoko abes batzan, ja kantuen, eta 8 urtekin piano ikasketak hasi nitxun, eta gero nire aizpan hausizena bea abeslarize da, orduan usteot, berak bezabaldu zoztela apur bat musikarako bide hori, orduen oso txikitan. Etxien musika asko entzun izen do, gurasuek beti jarri zen dozkue musika asko, estilo ezberdinetako musika asko, eta etxetik jaso dut hori ja oso goizet. Bai. Eta hori lantzen den gauz bezala ikuste duzu, edo pixkat gaztereaz esaten dena, se nace o se hace? Nik uste bisek. Ez dakit, askotan
gu 3 aizpaga eta 3tik 2 musikarixega, eta askotan galetzozko eta gurasuek musikarixek diez, eta ez, osea, genetikoki ez daukegu musikaririk familixan, eta musika ez dator hortik, baina egize da gurasuek musika asko ipini oskuera etxien, esan dut lehen, eta hori nire ustez bierrezkue da, hasieran batez be. Ze azkenien nik jaso dutena hori izen da. Orduen, bidie errez hau aukindot. Ez dakit, erantzun duten zure... Bai, gero, kontatu ez zure, bai, bea, zure aizpa helduak, olako karrera bat, ere bai, sortzen ari dala musikaren industria honetan, bera gehiago Londres inguruan, eta jazz edo, mundu horretatik, eta ez dakit behin, ez dakit lehenago sortu zen, zu bideo hori ikusi nahi zenuela, edo bera ikusita esan zenuela. Igual sortu daiteke zerbait hemendik. Ez dakit esaten. Izen zen aspaldi eta ustot batera joen ziela apur bat. Beak hasitako bidie ezauen inbapatien. Nik jasoten nenetxien apur bat bere hasiera dana. Orduen, pentsetan dut, nik hori, gurasoek musikasko jarri hauen, nire aiztiek bai, bisek ipini hostie musikasko, orduen nik hori txikitan, jaso dut, igual hasieran inkonstienteki, gero igual konstienteki ez dakit, baina, hor, bea ikustie hasten, pentsetan dut lagunduko sostela niri bai. Ez dakit, nik uste aldi berien joen ziela bisek, bai. Gero elkarrizketaren batean ere bai entzut zaitut esaten abeslari ez musikari sentitzen zehala. Eta piano eta gitarra jota, ulergarria da. Ez? Eta jakin nahi nuke, batez ere zer kaportatzen zati pianoa eta gitarra, hemen izan ditugu batzuk, inkluso konposatzeko eta piano erabiltzen zutela, eta gero abesti horiek eramaten zituzten gitarrara. Nola da zure kasuan? Ni piano ikasten 8 urtekin hasi nintzen, eta piano ikasketa formalak jaso ditut zegonaz, musika eskolan, konservatori zuen, gero musikako goi mailako ikasketak inditut musikenen, eta bertan be piano klasea jaso ditut. Gitarra nire kabuz ikesi dut, da izen da prozesu guztiz desberdin bat, askoz berandu hau, etxien, eta orduen ni adibidez pianista sentitzen az, baina gitarrista ez. Baina ikesinen gitarra jotzen, ze guztetan jaten instrumentu eta pentsetan jaten konposatzeko lagundu alzostela. Orduen, nik bi instrumentu honek dauzket, baina kantuek sortzerak orduen ez dut bakarra erabiltzen. Osa, nik kantu bat pianuaz joten bot, segurazki kantu hori pianuaz konposatu dut, eta gitarrakin ez dakit, sonoridade bakoitzak erueten duz leku desberdin batera. Orduan, niri zai eitzen jata adibidez pianuaz konposatzie kantu bat, eta gero gitarrara pasetie. Zeia, hasierako sonoridadea pianoakin eskatu dozte, ez dakit. Bai. Ulergarria da. Igual, azkenean melodia bat hasten dezunean, gainean teklatuak eramaten zaitu paisaia batetatik. Bai, guzti. Gero soinua dana, gitarrarena dana beste paisaia motu bat edo. Bai. Zeik hasi zenun pedagogia musikala? Hori da. Karo, eske gu hemen izan ditugun musiken entzuten dugunean beti da oso zaila sartzeko. Eta denean bajista bat sartzen zea izaten oso ona. Zure kasuan ez dakit pedagogia ikasteko zailagoa zan edo errexagoa, kontu da dauzela plaza gutxi. Nik uste hor dauela apur bate trukoa. Egize da, nik batxillerra inela nire lagunekin batera, baina aldi berien ni joeten nintzen konservatorizora musikenera sartu alizeteko inbiotelako froga bat, eta froga hori preparau inbierdalako. Zuke gure badozu ikesi fisika, esan dut fisika esatearen zehozer, institutoko ikasketekin gero segitzuen, zure notan arabera, baina sartu alza edo ez. Baina nik paralelokin auken beste ikasketa batzuk, ziela konservatorizoko ikasketa horrek. Orduen egize da, zentzu horretan dela, sakrifizio asko, nik itzen itxun bi gauza aldi berien, ez? Eta hori, uste dela ikusten ez dan zeuzer orduen, egize da hori inostien zaien musikenera sartie, kontu da dauzela plaza gutxi, eta jende asko. Orduen,
ni sartu nintzen, sorte dune, eta bueno, bai, lan asko inostien, baina aurretik naukelako ikasketa batzuk, beste lan, pentsetan dut zaila hau izango dela. Eta zertara bideratua pedagogia musikal hori? Zeren, bajista bat izaten mani mazea, bueno, bajista izateko da. Bai. Pedagogia musikala ikasten mani mazu, zertarako da. Nik ez dakit oso ondo bez. Bale, oso no. Eta bukatu odia karrera, Baina gize da dela, karrera oso zabala, zentzu horretan. Osea, gure asignaturak zien dantza, perkusioa, informatika musikala, historia, osea, apurrat, danetik, gero eskuntzakin zerikusi zuzena daukien ikasgaixek, pedagogia bera, teoria ezberdinek, metodologia ezberdinek, berez irakaskuntzara dau bideratute irakaskuntza musikalera, baina egize da arrama asko ikutzen diela, eta horrek be, izten dutzu ate asko zabalik. Nik ondikon ez dut niratie, baina... Ni gogoratu ninduzun, 30 piko urteren ondoren, ni txikitan nuen amets bat, ze ikusi zintuan ETV-ko teleberrian, zuzentzen, eta esan nun, ostras, nik zara inun hori txikitan. Osa, orkesta bat hartuta, txon. Ja, nik bai, Eta ikusi zintuan esan nun, ostras, hori ikasten da. Beitu hori, bai, gainera hori izan zen nire ikasgai favoritonetako bat. Bai, zuzendaritza daukegu, koro zuzendaritza, orkesta zuzendaritza. Ni txikitan gurenen izen nausitan zuzendari. Bueno, zugertu dago zauden ni baino. Jodiguzu lehenengo abestia bigarren diskokoa da, baina urrengo abestia da lehenengo diskokoa. Bai. Eta pixkat promoziorako erabiltzen nuen abestia edo, ez? Bai, izen zan uste dut lehenengo singela. Lehenengo diskoko lehenengo singela. Aulkilokoa. Aurrera. Bai. Bueno, bai aurreko kantuen, bai kantu honen hitzak Maria Osez idazlienak, 10. Gero sartuko. Gero, vale. Aulki huts badago sukaldeko izkina hortan aspalditik inork ez du bota nahi ez da bertan eseri ere. Atzo gustu zen Elizako 5. lerroko lehen eserlekua. Taia ez du inork beteko igandetako ezetan. Arditzagun aulki hutsak ta sor dezagun aulkioko bat bihurtzeko zuen hutsuneak bizindar. Nola zenbat okupatu dezaken ez dagoen zerbaitek. Hutsune batek irensten gaitu ekaitzik handiena bailitzan. Da gaur gure txikitik, gure izanetik, da ezinetik ardezagun atxeden aulki hutsetan. Arditzagun aulki hutsak ta sor dezagun aulki
aulkioko bat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar. Har ditzagun aulki hutsak ta zor dezagun aulkioko bat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar. Ze guai, goizean esan dizugu, goizeko kontzertuen ondoren, baina nola kolokatzen dezuna hotxa. Osea, da, klak, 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 dena perfecto. Ze pasa, zorionak. Eskerrik asko. Abesti honek bauka bideoklipa, Bai, eta agertzen da, kriston piano bat, zaharra, polita. bai. Hori, zurea da? Ego nintzen, galetzen, nire inguruko jente da nahi, ia norbaitzek sakisen, bai, asauen piano sarren bat nun baitzen, eta azkenien bukatunen Aramaixoko etxe zar baten. Osea, gertu. Piano zar Etxearen bat, bueltan. bai, etxien. Baina hori, Aramaixoko baten etxien bere aitan pianuen jotzen. Egon super desafinaute, Vale. baina ez tan esentzuten, ba. Musika gainetik dijoa, baina oso polita, gaina hori, eta tekla batzu pixkat puskatua, oso polita. Da, uste, grabatu zenuen lehenengo bideoklipa, Bai. bideoklip bezala, histori Bai. bat bezala, eta horrela, eta interpretazioa ze muz? Aktuatzearena edo... Nire... Bai. Bueno, sartzen jaten barreguria, gombina zenien holan serio, eta gainera da nahiko kanta, bueno, oza... Gabezien inguruan edo, ez? Bai, eta ni agertzen az nahiko seria, orduan kostau jaten, baina nahiko ondo. Gainera, gertuko jende mordo bat engainaunen bidixorako, kuadriakuek, etxekuek, eta danon artien hor, bueno, ingen, zeo zer. Bueno, bideratu nahi nuen interpretazioarena eta eszenatoki gainean egiten dezunarekin, bueno, hemen gaur nahiko naturalzade, Bai. baina ez dakit eszenatokia handiago batean, teatro batean, Victoria Eugenia batean, hor zenbat duen interpretaziotik edo show-etik. Bueno, eske azkenien da eszenatoki bat, eta eszenatoki batera igoten zaren momentuen ja beste puntu baten zauz, altu hau zauz, ja, fizikoki ikusten jatzu altu hau, jendie dau behien, atretzoa, eszenografia dana, bueno, horrek jantzen dau, eta bueno, a ber, ez dut ditzen, ena sartzen horri inungo papelien, baina egize da, bueno, hemen gertuko hau edala, eta desberdine, esan bierdot, honek urduri hau jartzen dauztela Victoria Eugenia Asko batek kesate ez berdina. berezi xau eta politxau da, baina urduri xau jartzen duz, azkenien gauzdanok maia iguelien, argixas, superpolitxe da, baina egize da, bueno, igual, pixkat aldatzen dala zentzu horretan, ze holtza handi batek ja itxotzu, beste txip bat aukitza eta bertatik, bueno, kanteti antzestie, bai. Askotan esan diguzue hori, gertutasuna hemen igual inposatzen dula, baina ere bai, musikari batzuk eta batzuk dia tablak izan dituzten musikariak esate dutela, ez dut inoiz egin abesti bat elkarrizketa. Yeah. Zati da bitxip, eta Bai, hon da, naizela ezberdina. jarrita kendu. Bai. Baina, bueno, Guai dau, zuri nahiko natural ikusten zaizu transizio hortan, ez dakit elkarrizketa Bai, ez asko eman dituz. gustora nahu, baina da rarue bai. Hemen gainera nahu zuri berbetan, baina gauz jende mordo bat, ez da irrati bat, zauzera elkarrizketatzaia bakarrik, baina oso guai. Posten naiz. Eta, bueno, abesti hau lehen diskako abesti bat da, Bai. eta, bueno, eta hor nire gabestietaz hitz egingo dugu, bueno, bai, azkenean, horrelako kontzertuak lotu behar ditudanean, ni izan nintzen beste 1000 bat esagutu nuela Idoia Zurmendi katedral bat abesten. Beste mundu erdiak bezala. Eta esan hon, olo, ez tipa, eta zein da hau?
eta ez nuen ez zara aukitzen. Ez nuen jartzen nuen idoia surme, eta esatu, izangoa talde baten abeslaria hola, eta taldearen izena ez dakit zein den, eta ez da ere ez nun topatzen. Ikusi nun arte, zure Instagrama jarraituz, Laister diskateako, eta lehenengo diska, bueno, vale. Eta ordan esan hon, aloro. Erosiko diska, lehenengoa, entzungoet, eta gonbidatuko, akit oso nahi izangoala, orduan gonbidatukoet marruma kulturaletara. Eta lehenengo aurkezpena ja zian rollo Victoria Eugenia, zian, oso leku handiak, eta ni esaten ze pasa hemen. Eta hor galetu dizura, ni galdu dut hor etapa bat, eta ni ustez jendearen gehiengoak, Aramaio ingurukoak eta ezagutzen zaituztela, baina Donosti ingurua, eta papatean izan zala ez 0-tik 120 ze pasatzen hor. Lehenen horren diskaren aurreko urte hoien etapa horretan gauza batzuk egingo zenitun. Bai, egize da, dauketela hasiera hori apur bat borroso zan niretzat, bai, eske paso nintzen 0-tik akordanaz konfinamenduen nire etxien, nire etxien inguela, ja kutsa kultur, eske Donostira etorri nintzenien bizitzera jasonen kutsa kultur beka. Eta beka horri esker, beka hori zen aitzaki bat ordurarteko kantuek bildu eta disko bat osatzeko. Sortunen banda bat, eta izen zen apurra eta aitzakisi, baina dago da apurra borroso ze, eske niretako izen zen 0-tik 100era, ni ninguen etxien pandemian eta pandemiatik urten ginenien jo ginen jasaldi zen hemen Donostin, izen zen lehenengo kontzertue gure kantak aurkezten, bandakin lehenengo aldiz, eta jente mordo bat. Cuidao, ni uste zehala bakarrenetakoa jode duen jasaldian diskarik izan gabe. Ze prestatzen zodeten eta baina... Etxetik, gainera. Bai, izen zan kuriosa, ze jente asko galetzen zuzten aber nor nintzen eta aber nun zauzen kantuek. Eta... A ver, ¿tú qué haces aquí? Bai, eta, como ezagoen ezer interneten, ni ez nintzen inor internetentzat. Eta izen zan apur bat, arraru egizean ni aurretik ja ibiltzen nintzela ez nire kantuek kantetan, baina bai bersinoak eta jotzen kontzertu txikinek, haukinen gazte-gaztetan musika talde bat nire lagun batzukin. A ver, ze talde, igual aurkitzen dugu zerbait. Bai, erango zut. Esan izena, bai. Sustrai. Egongo da, YouTubeen zuzer egongo da. Bai, bilatuko. Bai, 12 urtekin, Eta ibiltzen ginen hor kontzertuek emuten, eta gero Aramaixo inguruko horrizetan nik jotzen itxun kontzertuek nik bakarrik, baina apur bat gure barik, ez dakit urten zan apur bat asko pentsau barik, nik sekula momentu hortan enen amesten disko bat grabetiaz, adibidez. Baina beka emun zuztien eta, apuntau nintzen jakin barik zer zan beka. Lagun batek bieldu zuzten, eta esazten, ideia, gaur da azken egune apuntetako, apuntau. Bieldu bizien bi kantu, nik nauken bi kantu grabaute holan etxien, eta mustien beka, eta izen zan, ostras, baseo zerrin biot derrigorrez. Zerbait ikusiko zuten hor? Antza. Beraiek eta beste hainbat pertsona, katedral bat ikusi zintugunak, adibidez, eta esan nahi nuna zan, diska jaso genuenean, entzun genuenean, ezan diska bat eta gero ezagutzen egiten hasten zera eta bapatean gero kolaborazioa dauzkazu, ez, lehenengo diskan, norreta, ina dute lorri eta bezalako bat, zure aizpa, gero ni pertsonalki gero jakin nuen zala zure aizpa, eta barkatuko jazue, baina ni uste nun zala Rozaren. Entzun nuenean esan eta gero, ostras, matiz batzuk ez, baina, nola zehantzekotasuna, eta Eta, einaute lorri eta? Nola lortzen da, bai? Ez que, dana pandemian izen zan, nik einaute ezagutunen 2015-en, nauken 14 urte, eta ezagutu ginen, etorri zelako nire aita Nafarroako herri txiki batekuetan dau kanpin bat, eta etorri zan bertara, bere familixaz, eta kantu afari bat antolatu zan, eta berai inbitau jakon, kantu batzuk kantetara. Eta, karo, nintzen superfan, kentzazpi, einaut, garai horreitan, oso fan, eta kortan asko nintzela bere gana, eta zanontzen ia lehen kantu bat berekin.
kantua Parisen. Eta gainera uste dut, ontsa bertan etorri jate, baina uste dut orduen hasi nintzela gitarra ikesten, eta etxien egun horretan ikesinela deserriko kontradantza, gitarrakin gero, evidentemente berak basak izin joten eta berak josauen gitarra. Baina nik etxin ez dakizua, pentsauren igual nik jo bierkonela, bada espada ikesinen kantue, akordana sarratzaldien gitarrakin kantue ikesten, eta kantau ginen batera kantu hori, baizen zan gaur bezalako leku bat olan oso intimue, eta karo, niretako izen zan amets bat, esatenen gaba hori zen zala nire bizitzako gabarik onena, eta etxera joan nintzen, gerora bieldu notzen imeile solan pare bat kantu, bere kantuek, holan version haute, agorretanaz, eska 15 urte. Kada. Eta hor geratu zan, eta pasauzien urtiek, eta kortanaz pandemia gara izen, berak, nik uste Instagrama hor duentxez sortu zauela berak. Eta jarraitu gitzen, eta zaren, ostras, akordetan da, eta zaren, idatzikotze, eta baina, ez dakit akordauko zaren, idoiana, sartazan egon ginen, disko bat nabil grabetan, eta, bueno, ez dakit animauko zitzen, eta akordetan zan, erantzun zosten akordetan zala, eta bieltzeko kantue, eta ikusiko ginule, eta hortik aurrera... Markatu zenun. Markatu zenuela. Bueno, ni uste ja 15 urtekin apuntadas maneras. Ba, ez dakit, baina akordetan zan. Osa, zeo zer. Eta hor, gerora... Abestitzarra ere, bai. Eta Maria Oses ere, bai. Ez dakit, berarekin lana den poema bat daukazuta zuk musikatu, bien arteko elkarlana? Ba, hasi gitzen, osa, Maria da Bisok ezagutu ginen institutuen arrasaten, eta ibiltzen ginen bizon artien beti, ingo zeo, zerringo kantaren bat, eta berak zaukon blog bat bere poemekin, eta igual, hau entzutzen dagoen igual, me mata, eta nik hartzen ditxun bere poemak, eta musikatzen ditxun, eta aulkilokoa izen zan lehenengo kantuen ginuna biso batera, eta berak esaten dau, nik bieldu notzela melodia, eta berak jarri zotzela letra, baina nik uste dut letraren bat zaukola berak, ez dakit, eskenaz akordetan, baina ustot berak zauzkola ideia ezberdinek, gero nik sortzen dut, sortzen melodia bat, eta berak apur bat moldatu letra. Eta lan sortu ginen munstroa eta aurkilokoa, hasieran instituto gara izen zan hori. Munstroa me flipa. Kontatu nizu, neri alako giro finalak eta azkeneko esaldiarekin ematen diozu buelta guztia bestiari. Entzunetuenak hor uste dizuet, entzun ondo letra. Eta bueno, esan dugu leno, bea ere bai bertan agertzen dela. Laizter, ez dakit noiz, baina diska ateratzear dagoela, atea du otxemeak, abestia. Oso ez dakit esan galiziarra edo tan xugeira zen kutsu hartzen diot, perkusio egurra eta emakume koroak eta horrela. Aber, zer egiten du? Badator. Ez du eman fetxaik, ez? Ondikonez. Ez, bale. Entzuteko gogoz. Laster. A ver. Urrengo abestia ez dakit zein, esango ditut? Sarearena. Berezia gainera gero, bai. Gero sartuko gara hortan. Vale, a ver. Kanta honek ez ditut askotan jo gitarrakin. Bitu, abies honek pianuaz sortutakoek diez. Aurreko eta hau. Eta beste sensazioa da gitarrakin jotzie. Desberdin, baina... Marearen alde egin dugu iez, zare gabearen kate gehiago daude, gaueko arien babesean bare, zare gabearen kateatuago gaur
Jakin nahi nuke zerki irensten gaituen, argiak pizten ditugun arren. Gau ilunetan nola itotzen garen, urik gabeko putzu baten. Minak elkar lotu gintuen, elkar maitatzen jakin gabe. Zare gabearen kate gehiago daude, zare gabearen kateatuago daude. Gero eta argiagoa gure begiak, ero eta azke gure aurpegiak, eta jolas honen erdian, ez daukagu kartarik mangazpian. Ego estutzen gintuzten aria, gori itxutzen gintuen argia. Eskaini da zu azken dantzaldia, dantzan betetzeko gure gurariak. Eskainiko nizuke azken loaldia, amestuz osatzeko dantzaldi berri bat, dantzaldi berri bat. Marearen alde egin dugu iez, zare gabearen kate gehiago daude, gaueko arien babesean bare, zare gabearen kateatuago. Tararararara, tararararara, eskerrak oraindik elkar zaintzen dun. Hortik entzun da, wow. Denak, osea, ez genen ez da arnasa hartzen. Ze polita. Abestienek bauka partikularitate bat, dala mosten dezula erritmoa, ez dakit horrek izen badaukan, egon naiz bilatzen, ez dut ezer topatu. Bai da, sartzen dut 5-8 konpas bat. Eta... Da 6-8 konpasien dugu kantu dana, bals bat izango esan bezala, eta aldatzen dut konpasa. Bueno, ez dakite... Efektu bat bilatzearen? Bai. Mareo... Bai, egiz esan ninguen klasien emuten hau, eta jo nintzen... Eske horren sentsazioa iristen zita, baina, bueno, segi. Bai, eta justo bien kantu hau sortzen, eta zaren, probaukot, ia ze pasetan dan. Eta letra jarri notzen gero, eta letra sortunen hori inalizeteko eta zentzue ez galtzeko. Eta guztu gaten zoran geratzen. Bai, ematen du alako efektu mareo bat, ez dakiat sarea dan orain entzuten eta sarea itxasoarena edo sarea trampolinarena. Zerako interpretazioa. Bai. Guztetan jate, entzuti jentik zelan interpretazioa. Biak dirlako, ez dakit, biak evokatzei jate mareo bat edo lako zerbait. Eta... Bai, letra bera apur bat, ez mareo, baina hitz joko bat da. Hasi nintzen guztetan jaten re sonoridadea, sare hitza guztetan jaten, eta gon nintzen errimak topetan hitz horreaz, eta ataran hitz mordua, eta gero apurrat lotzen eta zentzue topetan danai estribilloa urten zen. Bai. Igual itxasoarena evokatzen zitzan, ze lehenengo diskarekin ni jendeari kontatzen nion izan zinela tsunami bat bezala. Eta inkluso esaten nun, da tipa bat,
hasi dana musikaren industrian, musikaren industrian itxasoan, eta surfeatzen ikasten ez daudenean, tsunami bat. Eta nola kudeatu hori dena, eta orduan igual horregatik zintualako pixkat lotuta irudi horri, sarearena ikusi nuena ja zuzenean itxasoan. Bueno, marea bai ipatzen da, horrek bezer ikusi ze, auki aldau. Beitu. Bueno, abestionak bai dauzka biolinak eta hola, nola da gestionatzea hori? Osea, ez dakit nola lotu, beste kontaktu gehiago dauzkazun? Diskontan, haukiot kriston suerti ez, produkzioan lagundu hosti Madrilgo bi musikarik, Sergio Aldeitak eta Carlos Sosak. Sergio nire ezagune da aspalditik, nire aiztien aspaldiko lagune da, eta nik uste bere kulpaz jotzen dute lanik pianue, eta zebera pianistie da, eta hasi nintzen eure bisekin lanien, diskonen produkzioan, eta izen ziren ustot urte eta erdi, Madrilera ez dakizen bat bidai innitxun, eta hiruron artien hasi gitzen kantadanak janzten, eta sonoridade ezberdinek topetan, eta kantu honek bai eskatzen zozkun, azkenien sok asko instrumentu bat dauki ebe bai, ez dakit itxaso baten, niri behintzet, erute hosti holan itxaso marea baten antzera, danak doi osolan marea bat bezala, ez di oso erritmikuek diskonetan, sok asko instrumentuek, eta, euren laguntzaz, ustot 15 musikarik parte hartu daugira diskonen grabaketan, 15-16 musikarik, mordo bat, nire banda joen San Madrilera grabetan, baina euren laguntzaz, kontaktau izenen bertako musikari mordo bateaz, eta gainera, nik askotan estenatoki zen ikusi ditudan musikari asko. Kasu honetan, biolina, biola, txeloa, euren asko. Gainean gero, grabatu bai, baina gero hori gutxitan joal izango dezu zuzen batean, ez dakit ahal izango dezun, baina normalean ez, orduan abestia moldatu beharko dezu, ez? Zuzenekoetarako, eta batez ere, adibidez, gitarrarekin egingo dezunean. Bai, egize da, diskontan dauzela instrumentu asko, eta horrek bilurrapur bat muten zuzten horregaitxik. Segero askotan pasetan da, zuzenekotan, faltan botaten dauzule instrumentu horrek. Orduen, indoguna izen da, izen die bi fase ezberdin. Osa, diskoen grabaketa izen zan fase bat, eta zuzenekuek izen die beste fase bat. Eta beste sortze prozesu bat, bai, ze zuzenekuek preparetako ni elkartunaz nire bandakin, eta indoguna izen da, kantuek hartu eta gurera moldatu. Osa, ez gazaiatu imitetan diskuen grabaudana. Indoguna izen da, gure instrumentuek hartu eta gurera eruen. Apur bat, kantuen esentzia mantendute, baina gurera erueten, orduen kantuek aldatu diez. Eta hori, egizezan hasiera baten enen holan pentsau, baina hori interesgarri ze pentsau gatze jente asko urteten da kontzertuetatik esaten, eske da desberdine. Eta guai dau izetie bi esperientzia ezberdin, disko antzutie eta kontzertua. Dauz sorpresa batzuk kantu batzuk die guztiz desberdinek, beste batzuk mantentzen die apur bat berdin, eta politxe pentsau jatori bai. Horrek gogoratzen ditere bai, lehenengo diskan daukazu orkestarekin abesti bat, eta nola liteken, leherokoa, hasi berri bat, edo industria hontan sartzen ari den, eta eskaintzen diote orkestrarekin grabatzea. Euskadiko orkestra, bai, hori zentzan. Behin, ikuspuntuan zaitugula erresa da esatea, nahi nuke kolaboratu honekin, baina nola iristen zea diskarik izan gabe, proposatzen dizute egitea. Eske da sarea, etorte ja superrondo kantu honeaz, baina eske nire bidie izen da sare bat, eta sare horri esker bidie joen jatolan. Orkestana bebai izen zan antzeko zeo zer, eske pandemian bebai, etxien eta jasonen Fernando Velázquezen deia, imagina ni oindala 7 urte, 7 urte, ken 7 atara zauen Euskadiko orkestakin disko bat. Ni goten nintzen etxien,
orkesta imaginario bat zuzentzen eta einautei ahotzak itzen. Eta zen irametza zan orkestako zuzendari zizeti, txikitan. Eta badin jasonen Fernando Velázquezen Deixe, Fernando dala diskonen kentzazpin moldaketan akintzitsuna, eta deitzunen jasonen bere Deixe, eta entzun zauen nik uste katedral bat beba izango zala, kantu hori, aiegau jakon, eta zaukegun pertsona bat aman komunien, eta zauzten, zaukola uda horretan Euskadiko orkestakin grabaketa bat, eta zaukola tarte bat, ordu erdi bat, eta iagurenen nire kantu baten moldaketa hain berak, eta orkestakin grabau. Eta, karo, imaginau. Horra joen nintzen Miramonera, eta amets bat. Apur bat bebai, gure barik. Bai, etapa horretan gainean egin zituzten alako abeslari Baztea Maizekin, uste tolatzekin bai, orkestraekin moldatu abesti batzuk gero ETB-en eta... Bai, hau beste movida bat da, Osa, baina, Fernando... Usted hasi zirela horrez, eta bai, izen alda, bai. Fernando da pasada bat, Fernando kitxotu moldaketa bat ordu erdi zen. Da, nik flipetan dut bere buruaz eta bere kapasidade horreaz. Mezko lan izen zan, daukegu ordu erdiko tarte bat, gure oso ingotzut moldaketa bat. Niretako zure kanta baten moldaketa bat itxe orkesta batentzat, da, pasote bat, aukitze partitura bat orkesta batentzat, eta gero hori grabetie, imaginau. Instrumentu bakoitza eta... Bai. Zu somatzen dezu diska hau, bigarrena, ilunagoa bezala? Nik uste dut baiet. Ez dakit ilunagoe. Malenkolia... Ez da zuri beltzien. Nik disko hau ulertzen dut zuri beltzien, dana. Estetika dana zuri beltzien, eta niretako dana doia zuri beltzien buruen. Orduen, zuri beltzak daukon iluntasun eta argitasun, ez dakit, dauzkanta oso argitxuek, bai. Baina bai da intimu haue. Eta igual, intimotasun hori iluntasunaz lotzen bada, bai, esango neuke. Zuri beltzean esan dezu, nineukan galdera bat, kendu nuela, zeren ni oso bisuala naiz, orduan abestiak ikuste, imaginatzen ditut, sortzen ditut pelikulak. Eta musikari askok esaten ziaten, ez dut ezer ikusten, baina zure kasuan ez dakit, abesten zaudenean irudirik etortzen zaizun burura, edo pasarterik, edo... Bai. Osa, bisuala zera. Diskontan bereziki. Igual bestiekin ez hainbeste, baina honeaz bai. Ze kantuek di oso konkretuek. Osea, kantu bakoitza da nire bizitzako momentu konkretu bat. Esperientzi bat. Bueno, bai, hori da. Pertsona jakin batzukin, leku jakin baten, orduen bai bueltetan asapur bat horra. Leku jakin bat esan duzu, eta leku jakin batetara jongo gera, Kolombiara. Bai. Gainera gaur dago Marina nia segon zela Kolombian, viaje horretan. Beste lagunekin batera, egon gitzen hilabete, Kolombian. Eta izen zan argixe, eta merezi zauen kantu bat. Eta koloretsua, ez? Bai. Oin erritmo gutxi, baina gero entzuten bozue diskoko. Un último baile bajo el aguacero, ditzen da. Vine a esta tierra lejana para encontrar mis palabras. Vine en busca de calma y de paz. Tierra que sana y salva, tierra que abraza mi alma, que ama tan libre y aguarda sin adiós, dice Tupananchiscama. Vi la Guajira esconderse en su inmenso desierto y escuché al silencio desde el mar. Una pequeña aldea, una familia, un hogar, 4 voces y una guitarra relataron mi recuerdo en este lugar. Qué bonito fue vivir
recordarlo, volver a sentir cantar para bailar. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo. Vuelvo a esta canción para volver a pasar por el corazón. Rescátame del olvido, gritaban tus calles desde Bogotá. Yo te quiero recordar, añorar y respirar la felicidad. Qué bonito fue vivirte, tan bonito es recordarte. Volver a sentir cantar para bailar. Qué bonito fue vivirte, tan bonito es recordarte. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo. Volver a sentir cantar para contarlo. Volver a vivir, bailar y no olvidarlo. Báilalo, báilalo, bajo el aguacero de Colombia. Cántalo, cántalo. Siéntelo, siéntelo, yo te vuelvo a sentir. Qué bonito es volver a ti. Super originala izango naiz eta diska batera zenunetik beti egiten dizuten galdera tupanantxiskama? Ba, zuzte inbestetan galdetu, Jo, benetan entzuten. Ja, ez dakit. Bakarroiek irakurri ditut. Bada, bueno, eske, Kolombian nik erosinen gitarra bat horixe sana. Erosi ginen, ez dakit, irugarren egon neola orden da baten. Eta, bueno, jentiek idazten zituen gauzak gitarra horretan. Ibiligitzen hortizierre motxilakin eta jentiek idazten zituen gauza ezberdinek. Eta lagun batek, anindako lagun batek idatzi eban tupanantxiskama eta erakutzi zosten zer gure zauen esan hitz horrek. Eta da ketxua hizkuntzan erabiltzen den hitz bat zean ez daue agur esaten adios, ez daukie holan bapateko agur hitz bat. Erabiltzen daue hitz hori dala, ustote traduziño literala dala hasta que nos volvamos a ver o hasta que la vida nos vuelva a... Bai, osea, da pur bat laster arte bat, ez? Ez daue agur esaten, laster arte esaten daue, eta pentsau jaten superbolitxe. Euskeran baukagu hori ere, bai. Batzutan galdetzen dute hizkuntzen inguruan zergaitik, batzutan euskeraz, beste batzutan gazteleraz, baina original izango nahi zontan. Eta Keo Agirretxari egin nion galdera egingo dizut, dala zergaitik abesten dezu batuan. Osea, zergaitik zure, ez dezu erabiltzen zure euskera. Wow, ez duzti hori sekula galdetu. Ja. Ta pena bat da, Igual arrazoien bat egon bat. Ez, baina egizezan oin pentsatan dut, ez jo, pena bat da euskal gixen ez idaztie. Ez dakit, egize da jasoten literatura, musika, geixen euskerazkue batuan dauela. Pentsatan dut horregaitxik. Bueno, gure euskal gixek aramaixon daukegu kriston nahazketie, eta zuzen itxie, dana. Itxie? Ekitea. Bai, osea, zai ingo jaten, baina ez dakit? Vale. Ez. Pentsauko den gotzu berak esplikatzen zuen arrazoi zuzen bat izan gabe esaten zuela ezingo nuke hitzegin zukan edo batuan, baina ezin dut abestu edo ezaio ateratzen edo ez duain ondo transmititzen bere mendebaldeko euskera. Ez que nire arraro itzen jat, batzutan igual gatibun kantue kanta, eta nire arraro itzen jat nire euskalkixen kantetie, adibidez.
Gatibu lehenengo diska ez zen hainbeste, Gero Abitu. jarraitu dute hortan lanean eta lehenengo diska batuagoa. Bai, beitu, benek izan. Abesti bat edo bik salbu. Beitu. Ba, ez dakit, egiz esan. Eta, bueno, eske, gitarra esan dezu, eta ikusitza ditugu bideo guztietan Beatlesen pegatina daukan gitarra bat, eta abar, hori zer da, ere datuta zenun gitarra, edo zu Beatles zalea zera, edo Zer, Beatlesen... Beatlesen, ez da gitarra hau, da beste bat. No, ja, notatzen da, horregatik, Baina, marka txikiagoa. dauko, marka dauko, kendu notzen pegatina. Bai. Bai, oindala, urte beteo kendu notzen, zakit. Ja, eske aspaldi jarri notzen pegatina hori. Claro, eta eske, hainbeste bideotan ikusi dugu bai, gitarra. ja, da oin peni, gainera dago hor marka. Bai, Liverpoolera joen nintzen behin, Beatlesen oso fana izenaz beti, eta joan gitzen danok inginun turra, museoa, ez dakiz eta erosin itxun hor pegatina batzuk, eta ezin notzen. Gitarra mea gero da mutu. Bueno, ez daki restauratu daiteke, bai, igual kendu kola hori, edo, bueno. Ara ere, hau zer da berria, Bai. eta berezitasunik, esango nuke txikiagoa dela? Bai, izen alda, da klasikoa, oinarte igual ibilina gitarra akustikakin, eta da nylon sokak dauko, gitarra klasikoa da. Eta gorputza txikin jau dauko. Oitunaz gitarra txikira, eta oin normal bateaz, ez dakit, sentirutzen dut haundi egiz edala. Oso ondo. Eta gero, bueno, Kolombiako abesti honetan erritmo latinoagoak erabiltzen dituzu, originalean diskan eta bar, batean ez dakit balsa da, baina irudikatzen dut balsin itxurako zerk iradokitzen dizu erritmo bat edo beste bat erabiltzea edo igual varietatea aldatu nahi dezun? Apur bat kantuek berak eskatze oste, kantu honek Kolombian indako bidai baten inguruen itzen dago berba eta zuzenien bertako musikara joeten nintzen eta superargi haukinen guren itxule erritmo apur bat latinoak. Gainera, Carlos Sosa produktoretako bat da kanarietako, baina da super latinoa, da perkusionista eta beti da bilor erritmo ezberdinek eta jotzen. Eta bai, ez dakit, egize da, kantak sortzerako orduen ja hasi aurretik nire buruen ja sonetan dau kantuek. Badakit ze erritmo aukiko dauen, ze kolore, joeten azapur bat ja helburu batekin. Adibidez, diskoan dau tango bat, eta Elvira Sastren poema batekin indako tango bat, eta nik hartu nenien bere olerkixe, irakurrinen eta zuzenien esanen, hau izen bila tango bat, eta ez dakit ze basenik ez dut sekula intangorik hori baino lehen. Baina nire buruek eskatu uzten hori. Eta horra joan nintzen zuzenien. Eta honeaz berdine. Bai, eta gainean tangoarena oso bisuala da. Tangoa beti imaginatzen dituzu bi dantzatzen eta bar, eta oso bai, iradokitzen dizula hori. Kolombiaren abestiak ere bai dauka beste kuriositate, nola dan, kontatzen dezun gauza bat, eta gaur hemen izan dugu argazkilari bat, Ibai pixka kontatzen bere esperientzia eta bar, ematen du argazki bat. Hala. Opor batetatik ekarri dezun argazkia. Eta orduan ez dakit, horregatik lehenoko galdera oso bisuala zinen, ze ez dakit da zure sentitzeko modua oroitzapen horiek da musikaren bitartez, edo mundu guztia bezala argazki batzuk iritzultzen zea, eta egin nahi zenuen horrelako oroitzapen bat, edo omenaldi bat bidaia horri. Egize da, diskoneaz pasau jatela jente, asko esan duztela dala oso disko cinematografiko bezala. Kantu bakoitza izen aldala mini pelikula antzeko bat. Jente asko esan duzte da, esan nire helburue, baina egize da, ustot, zer ikusi ze daukola horreaz, justo esan dozunaz, azkenien, nik kontetan dut zeo zer bizipen bat kantu bakoitzien. Orduen, nik kantetan duten einien ikusten dut hori. Pelikula hori ikusten dut, orduen, igual, kontetarako orduen beholan jasoten da.
Ez dakit. Da segun ere bai zeitzak erabiltzen dituzu, zatik egiten dena abesti bat sentimenduen inguruan eta bar ez da argia. Ezin dezu imaginatu sentimendu bat, baina imaginatzen dezunean viaje a Colombia eta bar, ja esan dezuna, kolorea, berotasuna, ja koloreak batez ere, imaginatzen dezu gure hemengo egun odeitsuak edo ez hor eguzkia, koloreak eta bar bizitasuna. Eta hurrengoa, bai ez dela, igual ez dain koloretsua, baina bai egiten dezula diskaren errepasu bat bezala. Bai. Niretzako da errepaso kanta. Bai, Beraz, bertara goaz, eta gero hitz egingo dugu, kalma. Bueno, hau super gustora, ez dakit zauzien gustora zuek, baina eskerrik asko benetan. Dabilezeten oso guai. Zuri bai, eskerrak. Esker. Hori esaten du bakilako oso nervioso nagoela. Bueno, ya ez, ala. Ez. Osa, barekin aterako nula, baina... Yo te canto esta canción, tú cierras los ojos, imagina un campo en tu interior, un silencio mudo. Ay, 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 hoy le canto a la emoción compartida. Vamos a cuidar de las heridas y volver y escuchar al poeta Haley y a viejos cantautores. Donde puedo encontrar el sentido de la vida. Creo que hemos empezado a divagar una vez más. Tal vez no se trate de buscar la respuesta en otra parte. El sentido de la vida puede estar en este instante, en un instante. Si algún día te pesa la vida, respira. Si algún día te pesa la vida, recuerda que puedes volver a ese lugar donde solo se respira. Calma, calma. La, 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 la.
barruman izan ditugun txalo zaparrarik luzeenak. Eta gauza batetaz konturatu naiz. Abesten dezu, seria zure munduan sartuta, bukatzen dezu abestia, irekitzen dituzu begiak, eta ateatzai zaizu hori barra. Osa, gustatzen zaizu, onda atea zait, eta... Bai. Ze polita. Gustora nau, orduen. Ostena. Esan duan, hasieran, kalma ematen dudala egite dituzu referentziak horrela puntu batzuei, beste abesti batzuei eta bar, diskan eta bar badaukazu hor poema bat, eta hitz egitezu 9 febreroz eta bar, eta ez dakit nola sartzen dut tsunami horren barruan. Ez dakit nola enfrentatzen zean, bai, da nire gauzare, bai, artista batzuekin pasatzen zait, eta bira, lenguan egon ginen Ibairen esposaketan, eta ikusi genuen Gorka Urbizu sortzen. Eta beti pentsatzen dudana, eta karo, elkarrizketa hauetan sartzea arriskatua dana, da zein da artistaren atzean dagoen pertsona. Eta zeren 9 febrero abestia oso argi esaten du, txaloako amaitu dira, eta ondoren zer bakardadea, eta bueno, sentimendu horiek, eta behin eta berriro pentsatzen dut, eta bai, eta jiran doazenak, bila betez, familia gabe, edo momentu puntual batzutan ikuste dutenak, eta pertsonen, artistaren atzean dagoen pertsona hori, bakarrik egon zaitezke, igual zaude zure taldearekin, baina, eta ez dakit, ikasi ezun hori, gestionatzen, eman zenun etapa bat, hori superatzeko eta bar, baina, ondo iruditzen zaizun horren inguruan galdetzea, edo beste artista batzuei horrelako gaietan sartu beharko nintzateken, aldetuko nizuke. Hombre, hori norberak ikusten daun oraino gure dagoen joen eta kontau, baina egize da, disko hontan indotela introspekzio lan potente bat, nitaz hitzen dotelako berba kantu danetan, eta kantu honek, helen esan dut diela momentu konkretuek, eta momentu honek dauz 2 urteko epe baten sartute, diskonek kontetan dauelako nire etapa konkretu bat, nire azken 2 urtiek, basuk esan dozun 9 de febrero horretatik hasitxe, kalmara iritxarte. Diska horrekin irekitzen dezu, baina. Bai, izen zalako apur bat, esan sortunen lehenengo kantue, sarearen izen zan lehenengo kantue, baina bai da kronologikoki dauz ordenaute kantuek diskonetan, eta bai da danan hasiera eta lehenengo kantuek 9 de febrerok eta autofikzioak bisek itzen daue berba etapa baten inguruen, eta etapa hori da baselan lehenengo diskue aurkezten egon gitzen urte eta piku 2 urte kontzertu mordo bat esan dozun hori, jirak eta aldaketa asko bizitzan, gauza berri asko, etapa super polit bat, gogoratzen dut eta gogoratuko dut beti etapa oso berezi bat bezala, baina oso berri zen niretzat. Eta denpora gutxi aukinen hori dana asimiletan joeteko, gainera 9 de febrero dauko esaldi bat, esaten daula, me da vértigo y miedo tanta felicidad y su inmensidad, eta kantuek kontetan dagoena zeo zer ilune da. Baina berez, kantue ez dau momentu ilun, nik ez neuke momentu ilun baten kokatuko. Osa, momentu hori izen zan, niretako izen zan, pasada bat, esperientzia berri bat, disko bat ataratie, zer dan hori, ez? Baina, horrek bebie dau denpora bat, eta espazio bat, eta apur bat dana asimiletako, eta bere lekue muteko, eta nik bierri zenen denpora hori. Eta izen zan atxeden aldi luze bat, eta horren ostien ja loratze bat nik bizi zendot, eta ia dator disko dana. Baina 9 de febrerotik hasten da. Antza momentu ilun bat, baina gerora argitzasun asko ekartzen dauen kantu bat. Ez da erantzun duten. Ez, baina gustatzen zait, zeren
9 febrero hori, batzuk, bueno, denak bizi izan ditugu etapa txarrak, baina ze gogorra den, eta etapa txar hori dagoenean binkulatuta zuri asko gustatzen zaizun gauza batetara. Zuri esan dizut, nire bai pasa nuen horrelako zerbait asko gustatzen zitzaidan gauza bat gehiegi egiteagatik, eta gorputzak esate dizu oraino. Eta gogorragoa da, ez da lanbide zakar bat, da zuri asko gustatzen zaizun zerbait. Claro. Eta hori gestionatzen ikaste. Claro, nahazten die zure hobia eta zure lana, ez? Hor dau, basera hori, baina, bueno, da oreka bat, topetietanik, lehenengo jiran olan erantzunen, eta gorputzek eskatuzten geratzeko, bueno, inja beste punto batetik hasinaz, eta hori ikesidot. Orduan, oreka hori saiatzen topetan. Eta lasaitasuna sartuz. Bai. Ondo, gozatu bidaiaz. Bai, hori beti. Ere bai sartu nahi nuke, elkarrizketa ezberdinetan esate dezun, jaso dezun baboesa. Musikalki hasi berria, edo industrian hasita eta horrela, eta nola artista ezberdinek jaso dezun hori. Hori bateko gauza bat da, edo sortzen da horrelako sare bat, ere bai, babes bat. Hombre, pentsatzen dut, harreman danak bezala, bier dauela Egostu. Bai, ez dala bapatien sortzen harreman bat, baina bai, zentzu horretan ni sorteu nahi zen nintzen, sartu nintzen nien industria honetan, hasieran nahiko bilurrantzeko musten, ikusinen zala industria oso bortitz bat eta mundu oso ilune, zentzu askotan, eta sorteu nahi zen nintzen, topaunen sare oso on bat, Euskal Herriko musikari zen artien, basauela ja hor harremantze joera bat, sare bat osatute, nik ez dut auki arazorik zentzu horretan, eta gainera laguntza jaso dut, eta hori posgarri xe da, ze ikustie gure lanbidien be badauela saretze hori, horrek asko laguntzen dau. Osea, ez dakit, inkonstienteki be jakitxie hor dauela hori, eta jo aldozula horra edozin momentutan. Eta gero ere bai, horrek sortzen ditula gero aurrerago izango dien kolaborazioak, eta ikusi diala inbeste olatzekin, izarekin, eta baina zuere bai, esan nahi nuke sare horren parte bihurtu zela, orain dela gutxi izan genuen hemen Lorea Zulaika, Kadira taldeko abeslaria, eta berak esan zuen nola Kadira taldea aurkezteko momentuan zu izan zinen alako amaginarreba edo, sortuz binkulatzen zituztela talde bat ja pixua zeukana eta bat hasi berria egiteko alako kontzertu bat eta bar, esplikatu bizka proiektu hori nola dan, eta... Da Azpeitiko Kulturaz Kooperatiba antolatzen dauen proiektu bat uste dut, okerrespan hau. Azpeitikoa uste baiet. Bai, hori fijo. Eta bai da, hoxe, apur bat nik uste helburu edala saretzea, ez? Eta kasu honetan ni Loreakin egon nintzen, eta elkartu nintzen berekin birritan, eta nik ez notzen berai esebes erakutzi bier, ez dauket berai esebes erakusteko, baina bai egon zangoai, azkenien, bera galdetze ostezen gauzak industrian inguruen, eta nik kontetan otzen, nik nekizena nire esperientziatik, ez? Apur bat dala nik jaso dutena, nik inauteaz, izaroa solatzea zaukidot, harreman hori, eta azkenien, guai dau, akortanaz, izaroa zaukinen lehenengo konversazioetako bat izen zan berak esateztela, nire hasiera esan erreza izen, eta albadotein zure hasiera errezago izetio, behintzatez izetie oso aldapatxue, ingo dut, lagunduko zut, ez jako eser kostetan, eta azkenien da, berba itxie, konpartirutie, eta danon artien basaretze hori, ez dakit, osatzen joetie. Eta gero aparte niri asko guztetan jatela jente ezberdin ezagutzie, eta jentiaz kantetie. Da, nire ustez musikak emunduzten gauza politzenetako bat, bai kolaborazioek, eta ikesten dozu asko, jentien gandik, eta ezagutzen dozu pertsona hau, eta gero ezagutuko zu beste bat, eta azkenien sare hori doia hunditzen, ez? Eta hori, guai dau. Modu txikia, baina nolako zerbait sentitzen dugu, gero, kamarak itzali eta hitz egiten gaudenean, eta zu norek harriko zenuke hona, badago bat hasi berria tipa, edo enkajatzen duna oso ondo
Eta horrela. Osea, azkenean gomendioz eta horrela egiten dugu gure bai, gure sare txiki hori. Abesti bat ere bai, uste kolaborazio bat egin zenutela, Kadirarekin edo bien artean. Beren abestian? Nire abesti bat eta bere abesti bat. Aha. Kontzertuen bertan hori, baina... Eta gero eurek grau dago disko bat. Lan egin behar da, eta... Bai, baina... Da, ikasketa bat, nire guztetan jat. Pertsona bakoitzak desberdin itzen daulan, gainera musikarizeko oso berezizeka. Lan itxerak orden bakoitza dauko bere maniak, ez dakiz zer, eta politxe da hori ikusti zelan ibiltzen dan bakoitza, eta hortik basuko ataratia. Bai. Ulertu nuenagatik, zuzea zure taldeko mania gutxien dauzkana. Bai. Ez? Behin ulertu nizun... Nire bandan? Bai. Man. Esan zenuen horrelako zerbait. Kontzertura igo aurretik, ni 5 minutu lehenago nago normal, eta beste bat egin behar du ezakizer, eta ez? Horrelako zerbait kontatu zenuen. Ezakizer esan dut. Egize da konturatzen azela denporakin, esaten dutela ez dauketela maniak, eta gero konturatzen az badauketela nire ritualak. Justo aurrekoen, Carmenek, nire manaierrak esausten, konturatzen az, kontzerturo idazten dozule setlista. Aldotzut ekarri etxetik, imprimirute gure guztia sanotzen, ez nik idatzeko. Eta esazten, eski igual da zure rituala, eta esan, igual bai. Osea, kontzerturo, 10 minutu lehen hau, idazten dut setlista. Eta horrek laguntzen duz apur bat, jarten... Bai, ez dakit visualizetan. Zati ni eskatu nizun, nahin dela ezakitzen bat egun. Ez, baina, lehen idatzi dut oin. Osea, pentsau bai, pentsaute daukot, baina idatzi, osea, igual daukot aurreko kontzertuko setlista, baina idatzi diot berriz, zerrenda dana, kopixau. Ez dakit, gero igual inaz maniatika. Ez dakit noiz esan otzun hori. Ni hori askotan ikusiet, ere bai ezakit berdinagatik, edo merkeago dalako boligrafo bat ez idaztea, baina urte askotan ikusi dut, edo zein banda, eta ordu erdi lehena, bueno, zer abestuko egu, eta venga. Ez nik hori daukete... Ja, ideal, ja, osea, ordena dau, bai, hori bai. Ez baina, idatzitxe... Bueno, ordena ez da, ez zeatik, justo hasi horretik, bi aldatu izkiatu. Ja, baina hemen bakarrik nau, orduen inaldot, karo, taldeko iesin ziet esan. Igual, egun ematen probauko. Ja, aldatu. Eta, dago galdera bat beti beharrezkoa dana sorkuntza prozesuen inguruan, eta hori dena, zu lan egitera esertzen zera, venga ba, edo eta melodia bat, edo segun okurritzen zaizkizu grabatzen dituzu tipiko mugikorrean notak. Horrek daukot asko. Bai? Bai, eta gainera, askotan grabetan dut eta gero ez dut hartzen sekula. Geratzen diez hor. Bai, ez dakit. Eske kantu bakoitza dauko bere prozesu propioa. Batzuk urtetzen diez lan bapatien, beste batzuk inibilina hilabetiek, bueltaka. Bainaz asko pentsetakue idazten hasi aurretik. Enaz, adibidez... Idazten musika edo idazten letra? Geixo guztetan jat letra, adibidez. Musika jarteman azpian nuen errez sortu aldot zeo zer. Baina ia kanta bat osatzie. Adibidez, nik aukinen epoka bat olan komplejo antzeko batea entzuten itxun musikari asko esaten zauiela, baure zaukiela 40 abesti eta 40 abesti horretatik hartu bizitzuztela 10 diskorako, ez? Zaukila horreken larre kamara. Eta niri pasetan jat, nik sortu dituten kanta danak diela argitaratu dien kantak. Osa, nik ez dauket kanta bat bez en la rekamara. Osa, nire lehenengo kantu izen zan hitzetan, eta ja urten zan. Orduen, bai emutu ostepena, ezaukitzie almen hori sortzeko, eta gero, kantu hau niretzat. Osa, ni jarten banaz, horregatik ez dut asko pentsetakoena zela, ze jarten banaz kantu bateaz gureot kantu hori alik eta honen joetie eta albada diskoan egotie. Eta hastentzea bi gauzak batera egiten, edo lehenengo musika, edo lehenengo letra, edo letratik, sonoritatetik sortzen duzu musika? Depende. Batzuk musika lehenengo, nananakin olan grabau, eta hortik 3 hilabetetara letra jarri, beste batzutan letra bat idatzi eta gero horrein musika ipini,
eta beste batzutan bisek aldi berien. Ez dakit, normalin ez da ideia musikal bat, hitz bat, esaldi bat, gai bat, ez daukete formularik. Eta letra edo fonetika? Beitzu, fonetikan asuntu asko guztetan jaten, zer da, eta adibidez asko jolastu dut disko honetan horreaz. Hitzen sonoridade ezberdinekin, balen sarearenan superargi ikusten da, estribilloa nik gurenen sonoridade bat, eta zan re sonoridadea, eta hasi nintzen errimak topetan. Gero diskonetan beba dauz hitz asko errepikatzen dienak kantu ezberdinetan. Osa da niretzat disko hau da liburu bat izango basan bezala, eta liburu horra dauko vokabulario bat, eta hitz zerrenda bat, hiztegi bat, eta horreaz bebiltzen az, jolasien, sonoridadeaz, gero letrakin bebai, klaro. Eta hizkuntzak ere bai, hizkuntza bakoitzak bere sonoritatea dauka, eta horrekin jolaste duzu. Oso ondo, hitzetatik hitzetara goaz. Oso ondo. Eta aloro, jun ateatzen gonbidapenak, ze Laister zozketa dator. Goizetan izpilu parean harro irrien egitean heme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan karminezko espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Angela Davisen hitzetan, Maialen Lujan Bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan, ahotskorren kontzientzietan. Berriz esan ez dezaten, ez dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den ardura komun den honetan. Ziegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren irrintzietan, etaren ondorengoetan, Maiela Davisen hitzetan, Maialen Lujan Bioren azken puntuetan, ziegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren irrintzietan, etaren ondorengoetan, Maurizia zenaren irrintzietan, gure hau botatakoetan, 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 botatakoetan. Jakingoanen lehen hau konfundiruko nintzen jentie kantetako, berandu hasi zatie kantetako. Zer raro, akatz txiki bat izan eta publikoa, venga, lagunduko diogu abesten bere abestia. Jakinezkero lehen hau.
Bueno, zozketa iritsia, mesez, atera gonbidapenak, eta Idoiak hartzeatuko ditu 2 zenbaki. Nik hartuko? Esangot? 58. 4. Bai! Zuria da? Ez da posible. Bai da? Bai da posible. Galdera ezeiteko. Galdera zeiteko, bueno, Ja, ez que... zure izena, Marixol, Ataundarra, Donostia bizina izena eta hori. Jo, blokeatuta. Bueno, a ver, nire galdera da. Zuen mundu esan duzu momentu batean, nahiko agresibo ere, zenbait. Emakumezkook, hainbeste talde eta hainbeste bakarlari zaudete, artista munduan, emakumezkook nola sentitzen zarete hor holtza gainean? Jo, ez jakitzeko zelako galdera. Ba, gurozu, osea, amaitu oso galderi? Bai. Ah, vale. Ba, egize da, ni nahuela gizonez inguratute, nire bandako danak gizonak diez, eta, bueno, erreferentzia asko gizonezkoek izen diez, baina erreferentzia asko be emakumezkoek izen diez nire kasuen, bizitza zuen zierre. Kantautora asko entzun izen ditut, eta ustot horrek lagundu doztela, ba, bueno, nire bidie hitzen, azkenien erreferentziak aukitzie ezinbesteko edalako, baina egize da gizonezkoek geixau izen diela orokorrien. Esan behar dut, ustot azken urtetan emakume asko gauzela holtza gainien, eta hori posgarrize da. Baina, bueno, ustot ondikon lan handi hauela itxeko aurretik, ze badauz emakumiek, baina igual perfil antzekotan, ez? Abeslari asko, bateria jole adibidez gutxi hau emakumezkoek, zentzurretan erreferentzia falta badau. Eta nik badauket manager emakumezko bat bai, ez dala bape oikue, adibidez manager geixenak nik ezautzen dituanak gizonak diez, baina ni oso ondo inguratuten hau, eta naizta gizonek inguratzen hauen babestu esentirutenaz, eta holtza gainien oso seguru eta oso indartxu. Ez dakit erantzun duten. Eskerrik asko, Oso gustore, ongea. Jo, eskerrik asko zuei. eta eskerrik asko zuri, bai? Mari Carmen esan duzu? Ez maixo. Nire memoria, diska bat. Eta beste zenbaki bat atea favorez. Berrogeita amabi. 5 eta 2. 5, 2. Ameratzean. Zure izena, favorez? Garasi. Eta Idoia entzako galdera? Ai, ama, ez dut, a ver. Bueno, oso gustora gongera, Eskerrik asko. Bueno, esako dio kuriosidade bat. Ni pandemian idatzi, entzunaren izun kantatzen Deabruaken bersioa. Eskean kristona. Eta oso piano jotzot oso gutxi eta gitarra oso gutxi datzen izun. Badakazu honen, zera, partituria, eta ziren, ez da, eta gero ja jarraitzu zaitxegu alibilide guztia. Joder, ona, eskerrik asko. Eta galderia, ez dakit zela zaude, oin, ez? Oin nola momentu honetan. Ez dakit hori hasieran engalatu dioz, no? Ez, gustotan jat galdera hori. Ba, ontxe bertan oso ondo, oso lasai. Eta ikusiot azken urtetan lasaitasune dala nire egoteko modu favoritoa. Eta sentitzen oso lasai, eta oso posik asko disfrutetan, kontzertuetaz, eta diskonek bai hilabete honetan emusten danaz, eta geixau disfrutetako gogoaz, baina esango dut oso lasai nagoela. Eskerrik asko. Sorry. Eta eskerrik asko zuri ere bai. Eta, bueno, amaitu aurretik, zure, beti, nahiko ezaguna zea, baina zure sare sozialak eta bar,
kasualitatez norbaitek ikusten balin badu edo entzuten balin badu gure podcasta, non topatu zaitzaketen eta zure musika eta hori dena. Kontzertuetan, Da klabea. bai, udan ez daukagu kontzertu asko, baina batzuk aukiko. Eta bestelan, Idoia Zurmendi sare sozialetan, enaz oso sare sozial salie, egiz esan, daugot Instagram eta Facebook, ez ditut. Webgunea ere, bai? Bai, webgune gabiz ondo jartzen, baina, bai, bueno, interneten ipini eskero nire izena abizenak pentsatzen dut agertuko nazelaia gaur egun fitxaute gazdanok interneten, orduan, oizu. Eta Googleen jarrita ere bai, agertuko zaizkizue 11.000 elkarrizketa, sare sozial eta bar. Gu marruma kulturalak era, gure sare sozialak ere bai, denetan gaude, Twitter eta inkluso, baina hoberena ere bai da marrumakulturalak @.eusen jartzea, @.eus, marrumakulturalak.eus, lapsusak, eta zerbait iradokit nahi badiguzue, gomendiorik edo, marrumakulturalak@gmail.com. Bertan webgunean sartuta aurkituko dituzue gure sare sozial guztia, jarraitu, partekatu, gonbidatu zuen familiar eta lagunei gure podcastak entzutea, ezakit zer gehiago esan. Eta besterik gabe, bueno, beti eskerrak eman behar ditugu, bueno, lehenen El hombre que se enamoró de la luna izan dugun paseoa, Donostiko paseo dagatik, eskerrik asko. Joan behar izan duen arren gauza guztionik kalitatea ematen diana gure Beñatan Txustegi, gure soinu teknikariai, mesedez. Gaur laguntzaile lanetan Alex eta Agus izan ditugu eta barratik entzuteko mesedez, altu, favorez, arren! Eta animako izan naiz, pixka kartela, elkarrizketa eta bideoak editatu beharko dituena, eskerrik asko Idoia, nola ez. Eta, bueno, azkeneko hitzak gustatzen dizkiot gonbidatuari, vale. Beraz, eskerrik asko zuei denoi, podcastaren atzean zaudetenei, nola ez Idoiari, eta eskerrik asko, gero arte. Bueno, nik ostera bezkerrak emutie, Kriston plazerra izen da, lehen hasieran esan dut, oin bukaeran ja hau bizi ostien, Kriston plazerra zuaz berbaitxie eta zuek entzuten egotie. Benetan olako lekuetan eta olako kontestuetan ustot hartzen dagoela zentzue itzen dotenak, eta oso eskertute, benetan eskerrik asko espero, gustora egon izena. Eta eskerrik asko zuei, baiten dozuen marabila honen gaitxik, eskerrik asko a vosotros por la mañana de hoy, que ha sido maravillosa. Ha sido maravilloso charlar contigo también. Así que eskerrik asko. Eta, hoxe, amaituko te viejo refraneroaz, dala, Aiton Amonen historia kontetan dauen kantu bat, Aiton Amonak zien Nafarroako herri txiki batekuek, Artasakuek, Urbasaldekuek. Eta bueno, hor hasi nintzen, Aitona beti ebilen esaera sarrak eta asmatzen, eta daukegu kuaderno baten bere esaera sardanak apuntaute. Eta behin hasi nintzen, kuaderno hori hartu eta letra bat sortzen, eurei idatzetako kantu bat, ze Amonak Alzheimerraz galdu eban memoria, eta akordanaz, bapatin aukitzen zitxule holan momentos de lucidez bezala, aitzitxe kantetan sotzen nien, Cielito Lindo kantue, eta ordenik kantau sortunen eurendako. Horregatik entzuten da diskan abesten. Hori da. Cielito Lindo. Joder. Ni aitzitxe da hori. Eta Cantar a la vida, que cantando se alegran los corazones esaten dau, beraz, honeaz amaitukot, eskerrik asko.
Vuelvo a recordar una historia en blanco y negro, las palabras de un viejo refrán. Vuelvo a encontrar tu memoria escondida, esos ojos de cristal. Vuelvo a imaginar el baile en la plaza llenos de felicidad. Vuelvo a celebrar. Cobarde quien no canta, gritaban los valientes caminando al carbón a trabajar. Los días en la sierra, la vida al azar. Cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando se alegran los corazones. Cantar a la vida y cantar, y cantar, y cantar, cantar para no olvidar que cantando se alegran los corazones. Cantar a la vida, cantar en la vida, cantar por la vida, cantar. Vuelvo a recordar, vuelvo a escuchar. Refranero sin dinero, afortunado en lo que quiero, ser feliz sin cesar. Todo el campo está florido, cantemos esto juntos, amemos que la vida ya se va. Cantemos esto juntos, amemos que la vida es de verdad. Cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando se alegran los corazones. Cantar a la vida y cantar, y cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando se alegran los corazones. Cantar a la vida y cantar. La la la, la la la, la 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 la, la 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 cantar a la vida, cantar en la vida, cantar por la vida, cantar. Vuelvo a recordar los días en la sierra y la vida que se va. Madrid Cultural.